Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Esan bezala, non dago Mikel dokumentala udazkenean estreinatuko da eta dokumentala azken fasean dago. Dokumental hau Mikel Zabalza gogoan herri ekimenak bultzatutako proiektu bat da. Herri ekimen horretan Zabalza Garate familia, Ezkoa eta Donostiko Altxako bizilagunak biltzen ditu eta proiektu hau ahotsa.infok aurrera eraman du. Crowdfunding bidez finantziatu egin zen bere momentuan eta baita ere hainbat erakunde eta publiko, instituzio publiko eta hainbat elkarteen diru laguntza jaso egin ditu. Proiektuaren zuzendaritza Amaia Merino eta bion artean egin dugu eta esan beharra dago oso pozik geratu garela emaitzarekin. Eta orain Amaiari pasatuko dio hitza. Eskate dokumentalaren edukia edo kontatuko dizuet. Bi ardatz nagusi ditu, bata da protagoniste kontatuko digutena, protagonista nagusia Jon Arretxe da, Mikelekin batera atxilotua izan zen eta bortizki torturatua izan zen laguna. Eta bera kontatuko digugu jasandakoak, gau horietan intxaurrondo jasandakoak. Eta baita ere, gero denborarekin torturaren inguruan egindako hainbat hausnarketa eta hausnarketa horiek ez gaitu inori hotz utziko. Baita ere ilobak, Mikel Zabaltzaren ilobak egongo dira, hemen daude haietako bi, Garazi eta Loitzune, baina haiek ordezkatzen dute belaunaldi berriak, familiaren belaunaldi berriek hartutako konpromezua justizia eskatzen. Eta gero beste aldetik dugu EITBek egun horietan hartutako irudi artxibo itzela. Eta artxiborren bitartez ezagutuko dugu Garbine Garate, Begoren ama, eta Idoia Ierre batez ere, Mikelen neskalaguna zena, horietan neskalaguna, eta biziko ditugu, berbiziko ditugu, egun horietan gertatutako guztiak, tragedia itzela izan zen, bizi izan genuen entzako, oso ongi gogoratzen dugu eta gure nahia da bizi izan ez zutenek jakitea nola familiak, protagonistek, baina baita ere herriak nola bizi izan genituen egun horiek. Ezin ditugu aztu. Pixka kontatuko dut filmaren ibilbidea nola aurreikusten dugun, printzipioz udazkenean estrenatzeko aurreikuspena dugu. Filma lehenik eta behin zinemaldi desberdinetan mugitzeko asmoa daukagu. Eta gero datorren urte hasieran zinearetoetan emateko aukera aurreikusten dugu. Eta gero kulturetxetan eta betiko ibilbidea izatea espero dugu, aurrerago telebistan ere emateko aukera, ETB kolaboratzaile bezala sartu da proiektuan, beraz ETB-en ikusteko aukera egongo da aurrerago, eta beste telebista batzuekin ere hizketan ari gara, eta aurrerago ere plataformetan ikusteko aukera aurreikusten dugu.